egaz, bizita gidatu apurtxo bat herritik, ikusteko gure herria sepolita dan, eta erakusteko eskueta, bentsa erratiko herri bakarra da kaskoa dekona, kaskusarra, eta gero gomakurrera igongo zaituztegu. Asko zititan dugu, baina ezingo zituegu lagundu burutxera. Baina nik ekarri dutxu eta maiketakoa prest, bale? Gutxienez, zego guztu gauza pilo bat gaur, gaurko egun honetan. Bueno. Zer, grabeta segitu bezu? Bota bertsoa. El mikrofono estudianta, bat ipiteko bertsolari moduen. Planta badakozu, hori bai. Planta badakozu. Planta badakozula. Bueno, hori da importantena, Claro. Bueno, otako MSDS importantena bertsoa, bale? Si, gero aiztimu jata, Bueno. Loratuko guazia, areatzatik hasia, hiru errege maian amaituko da ibilaldia. Mingainari eman bizia, da ezagutua berria, gogoz danek ez lortuko dugu Euskaldun herria. Mingainari eman bizia, da ezagutua berria, gogoz danek ez lortuko dugu Euskaldun herria.